Donostiar bakoitzak 200 poltsa baino gehiago erabiltzen ditu urtean. Denonak batuta, 37 milioi baino gehiago dira. Plastikoen 10% itsasora joaten da, eta zorro bakoitzak 20 eta 1000 urte artean behar ditu desegiteko. Mundu mailako arazo honen aurrean, jasangarritasunean erreferentziazko hiria izatea proposatzen dizuet. Hartuko aldegu 2 urte barru plastikozko poltsarik ez izateko konpromisoa? 2019-rako hiri hitzarmen bat proposatzen dizuet. Donostia, plastikozko poltsarik gabeko hiria izan dadin. Donostia, batera, bagera. Donostia, kiere mas.